dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin, edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zen auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, ni miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joateko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, ez? Izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, ez? Zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Gipuzkoan garela Zubietako erraustegiaren kudeaketak eragindako auzi sokak ez du etenik gurasosek jakinarazi duenez, orain Gipuzkoako Foru Aldundiko iraunkortasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko presidente Jose Ignacio Asentzio ikertzen ari dira ingurumenaren aurkako delitu bat egin duelakoan. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Helburua da hazkunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzeptu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu. Honekin Nafarroara salto, aurrekontuen onarpena otsailera arte atzeratzea espero dute. Hala Nafarroako gobernua geldirik dago Europako Batasunak defizit eta gastu arauak zehaztu arte. Leire Martinez kazetaria dugu kameraren beste aldean informazio gehiagorekin. Kaixo, Leire, eguerdion. Berdin, Karol, aski ongi duzun atzo, asteleno bezala, parlamentuko mahai eta eledunen bordea bildu zen, eta justoki gai hori izan zuten izpide taldetako hainbat bozeramailek izan Europako batasun defizit eta gastu aratu arte, eta baita Espainiako eratu arte, Nafarroako aurrekontuetan ezin da erabaki ekonomiko hori hartu, eta beraz, baliteke otsailera arte gidea Nafarroako aurrekontuen. Ez da hori pasatzen den lehen da bizoaldia, izan ere adibidez pasaren legean 2020an txibiteren nuan aurrekontuak otsailaren horian onartu ziren. Gauzak geldi dira Nafarroako parlamentuan. Alde batetik, Europako batasunean eztabaida dagoelako finantza publikoaren arauekin. Ez baitut erabaki, aintzina jarraituko ote duten finantziaketaren aferarekin.
Abenduaren 14an bilduko da Europako Batasuneko Kontseilua gai horri heltzeko, eta beraz, ordura arte itxoitea bertzerik ez dago. Bertzalde, Espainiako gobernua osatu gabe dago oraindik. Ogasun Ministerioak aintzineratu du ez duela ezarriko estatuaren gastu mugaren eta finantza publikoaren gaineko bertze arauen irizpiderik, bederen urren gobernua osatu arte. Hortaz, Europako ekonomia erabakiak eta Espainiako erabakiak mantxo badoaz, zuzenki Nafarroan gehiago mantxotuko dira. Supongo que el gobierno de Navarra estará planteando eso también, qué efecto pueda tener un efecto dominó en cuanto a las reglas fiscales, que es un elemento importante a la hora de considerar el déficit, etcétera, etcétera, ¿no? Y la regla de gasto y demás elementos de esas reglas fiscales. Gauzak horrela, itxoitea bertzerik ez dago. Nafarroa, Espainia zein Europako aintzin kontuetara zuzenki lotua dagoelako. Bada aurrekontuen bueltako berri gehiagoren zain, Iruñan garela atzo bertan azaleratu zen gai bat ekarri diguzu ere leire, zer esan handia ekarri duen Labriteko saldaina. Izan ere, Iruñeko udalak 1,6 milioi euro erreklamatzen dizkio Labriteko pasabideko proiektuaren erantzulei. Zer gehiago dakigu? Justoki gure gibelean dagoen Labriteko saldaina, Iruñeko zabalgunea eta alde zarraren dituena da. Bada, saldaina horren eraikuntzan eta geroko konponketan gardentasun eza handia izan da. Eta gainera adibidez, UPNren gobernuak hasiera zuena kostatuko zela, orain 3 gastatu da. Oraingo udal zinegotziek eskatzen diote UPNren aurreko udal gobernuari zinegotziei eta eraikuntza saldaina honen eraikuntzan aritu den eraikitzaile enpresuak hartu ditzan eta bere gain xahuketa ekonomiko izugarri handi hau. Iruñeko udalak 1.650.000 euro eskatuko dizkio Labriteko pasabideko akatsak direla eta proiektuaren erredakzio taldeari eta lanak gauzatzeko ardura izan zuten eraikuntza enpresei. Iruñeko udalak Labriteko pasabideari San Bartolome eta Labrit eta Andre Maria Erreginaren plaza lotzen dituen saldainari eragin zioten akats ondagarrien erantzule izendatu dituelako Boreas Nuevas Tecnologías, Óscar Pérez Silanes, José Carlos Pereda Iglesias eta Ignacio Lite Lumbrerasek osatutako lantaldea. Proiektuaren erredaktore eta obraren zuzendari fakultatibo gisa parte hartu zuten lizentziatzaileak. Zeinarian Construcción y Gestión de Infraestructuras, egun hartzekodunen konkurtsoan dagoena, eta baita Teusa enpresa eraikuntzak ere. Iragarpen horrek zoritzarrez agirian uzten du puntuz puntu bete direla gure aurre ikuspenak gertatukoari buruz. 4 urteko atzerapena, gezurrak, ilegaltasunak eta saldaina itxita. Horen jatorrizko kostua ia iroikustu da. Izugarrizko burugabekeria. Hemen buru gogorkeri politiko handia egon da, baina seriotasun eta zintzotasun tekniko oso gutxi. Eta okerrena zera da, gastatutako diru guztia berreskuratzeko bermerik gabe gaudela. Akordio hori betearazteko eta aitortutako erantzunkizuna gauzatzeko, Iruñeko udalak 1,6 milioiko kalte ordaina eskatuko die erantzulei. Ordea Iruñeko Sanduzelai auzoaren auzia mai gainean dago berriro auzokideen aspaldiko aldarria da ibilgailuen eta oinezkoei eragiten dien arazoa konpontza zertan da ez baiareire. Alaxe da, Iruñeko Sanduzelai auzoko hiribilgunea 40.000 ibilgailu hartzen ditu egunero. Gainera hiriko sarrera eta da. Eta horretaz gain, landabelen lanera doatzen langileen atea ere, turno eta txanda aldaketetan trafiko biltzen da bertan. Auzoak duela 20 urte hasi zuen aldarri honekin eta behingoz konpontzea eskatzen dute momentu zebrabide txiki batzu errotondaren inguruan hori eza konponbidea eta beraz orain hitz egin behar du auzoaren
tenorea iritsi proposamenak biltzeko garaia iritsi zaia auzoari. Iruñeko udaleko erronketako bat, Sanduzelai auzoak pairatzen duen egoera hobetzea da. Hiriburuko sarrera honek, hiritik sartu eta ateratzen diren ibilgailuak hartzen ditu. Eta baita landaben poligonora lanera doazen autoak ere, errate baterako Volkswagenera. Udalak duela hilabete eskas errepide azpitik pasatzen den oinezkoen ibilbideari alternatiba emateko, zebrabideak paratu zituen errotondak biltzen dituen etxeetako 4 izkinetan. Habría que hacer algo más porque si no luego los coches que vienen tanto de un lado como del otro, si no les da tiempo a parar, luego habrá unos accidentes tremendos. Entonces yo creo que el ayuntamiento se tenía que haber esperado un poco más, pero no sé, esto de momento está bien. Han puesto una solución, a ver lo que dura. Hori, kotxeentzako azkenean denbora gehiago goten zara, eta atasko gehiago egiten dira, eta pues, nola zaten da fabrikaz. Lantegitatik ateratzen direnean jende guztia, jende pilo ateratzen da batera, eta orduan hor atasko asko egoten dira. Auzokideak, kontent dauden arren, momentuz aldi baterako irtenbidea izateko asmoa du. Bitartean, gaur hasi da auzokideen proposamena jasotzeko eguna. 20 egunez, auzoan erroldaturik dauden auzokide edo kolektiboek proposamenak luzatu ahalko dituzte. Gaur, bizilagun bat etorri da eta bere proposamena jarri du gure urnan eta uste dut 20 egunak egongo da urna hori egiteko. Pertsona batean edo kolektiboak, taldeak edo gauza bera. Gauzak horrela, Sanduzelai auzoarentzat erronka handia dago mahai gainean. 40.000 ibilgailuren fluxua konpondu eta auzoa 4 zatitan banatzen duen afera konponduz. Ondo da, Leire, bada informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Deus eta izan ongi. Eta honekin kultura arlora egingo dugu jauzi jarraian, izan ere Miren Bilela Beitiak jasoko du Saiakerako Euskadi saria. Euskarazko literatura itzulpenaren sariak irabazle 2 ditu elkarlanean egindako obra bat baita saritzen dena. Elkarrekin lan egin dute Maialen Berazategi eta Jose Mari Berazategik. Abdulrazak Gurman Nobel saridunaren lana itzultzeak Paradisua lanak eman die saria. Bestaldetik, erraza da Lelopean Bermeoko udaleko euskara saiak berriro jarri du martxan urrian berbalagun egitasmoa. Bada gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Marimar Hernandez Aikan Bermeo eta Bustrialdeko berbalagun egitasmoko dinamizatzailea. Kaixo Marimar, eguerdion. Bai, eguerdion. Tira, aipatzen genuen legez, martxan da berriro berbalagun egitasmoa Bermeo aldean, ezagutzen ez duenarentzat konta iguzu, Marimar, zertan datza egitasmonek? Bueno, finean azkenean egiten duguna da hitz egin euskeraz, bai? Euskeraz hitz egiteko gure leloa da erraza da, segun jarriko dugu lekua, ordua, topalekua eta etortzea baino ez da. Lehenengo pausua pertsona bakoitzak egin behar du, deitu, bide telefonora deitu eta gu jarriko gara kontaktuan, adostuko dugu eguna eta ordua, eta ordu betez hartzen dugu kafetxo bat, edo buelta bat ematen dugu, edo erakusketa batera goaz, segun herrian zer dagoen egun horretan,
erabakiko dugu. Talde bakoitza autonomoa da, orduan egunaren arabera eta momentuaren arabera erabakiko dugu nora joan, zer ikusi, baina dena euskeraz. Orduan, helburua da, orain arte euskeraz egiten ez duguna, euskeraz egitea, jende ezagunarekin, momentuan elkartuko gara talde txikietan, eta gero ikusiko dugu zer egin, bai? Horrez gain, ekintzak antolatuko ditugu, ekintza desberdinak, gurasoentzat antzerki tailerra, gazteentzat mintzodromoa, ekintza lehiaketa batzuk, ekintza desberdinak, haiek partaideek proposatuko dute zer egin, zer nahi duten egin euskeraz, orain arte euskeraz egin ez dutena, eta guk antolatuko dugu, bai? Orduan, erraza da, hori da azken finean komunikatu nahi duguna, bai? Ez dago inolako arazorik, doan, udalak bultzatutako egitasmoa da. Orduan, inork ez du ezer ordainduko printzipioz, ez dago arazorik etortzeko. Orain hasi gara, aste honetan 4 talde elkartuko dira, eta hemendik aurrera beste talde batzuk egongo dira. Batzuk eguerdiz, beste batzuk iluntzean, bai? Guzti ontzat egokiak. Bai, ez, beraz, parte hartzeko aukerak 11 badira saltzen duzunez, aurten gainera gazten parte hartzea bultzatu nahi duzu ere, eta horretarako euren beharrizanak eta gustuak ere hartuko dira kontuan, ez da, Marimar? Hori da, gure asmoa da gazteak egotea honetan, parte hartzea, gazteek printzipioz euskaraz hitz egiteko traba handirik ez dute aurkitzen. Baina gero, heltzen da momentuan batua zerbait esateko edo haien iritzia emateko eta kostatzen zaie. Orduan, pizgarri modure, ekintza batzuk antolatuko ditugu, haien gusturako, haien ordutegiak zeintzuk diren kontuan hartuz, eta, gazteak dira 18 urtetik 58ra, tarte horretan, bai, baina batez ere, 25, 28, 30 gurasoak direnean. Lehenengo seme-alaba jaio eta orduan hasten dira eskatzen haien ordutegietan ekintzaren bat, parte hartzeko, umeekin batera etortzeko, orduan, eta gazteagoak ere saiatuko gara erakartzen, bai, horretarako antolatzen ditugu ekintza desberdinak. Bai, ez, gainera lehentxeago ere esaten zenuen moduan, edonork hartu dezake parte berbalagun egitasmoan, esan duzu ere, martxan badirela dagoeneko talde batzuk, baina oraindik ere izango dela tartea beste batzuekin hasteko, nola egin behar da izen ematea? Zuzenean, nire telefonora 606-609-580 telefono zenbakira deitu, edo gure blogetik, Bermeoko Berbalagun pikatu, idatzi, eta agertuko da bloga. Han dago formulariotxo bat, zure datuak jasotzeko, eta nik deituko dizut. Ez dago besterik. Hitz egingo dugu lehenengo aldiz, edo telefonoz, edo aurrez aurre, geratuko gara egun batean, ordu batean, eta orduan ikusiko dugu zein den disponibilitatea, zen egunetan, zer ordutan nahi duzun etorri, eta hasiko gara, ez dago aurretiz ezer, hemen ez dago esprobarik, ez idatziz ezer. Hitz egitea, adostea eguna eta ordua, eta hastea talde batean, bai? Eta leroak esaten duen bezala, izen ematea ere erraza da, parte hartzea bezalaxe, beraz informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu konexioa Marimar, aurtengo ere arrakastatxoa suerta dadila, eskerrik asko gurekin tartetxo hau konpartitzarren eta hurrengo arte. Zuei, eskerrik asko. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren lehen atalaren bukarara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan albiste gehiagorekin. 11 telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik 11 telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen 11.eusen. Kaixo, ongi etorri, gaur berriro hemen gaude, hemen saioan. Gaurkoan saioari edo amatasun ez normatiboen edo izenburua jarri diogu.
gero ikusiko dugu asmatu dugun edo ez. Amatasunean ere, hori bikote homosexualak ari gara konkistatzen, ez? Eremu berrietan sartzen, eta horretan, ikusgarritasun berri bat ematen du. Ez duzu zertan sozializatu beharrik, ez? Ez heterosexuala, homosexuala izan edo dena alakoa. Bueno. Baina, guraso zarenan pixka gehiago... Ni ez nago, eta gainera azken aldi honetan, nire lan eremuan ere horren inguruan asko hausnartu dut, eta okatu zaizkidalako beste gauza batzuk. Eta hori, behar hori, esaten duzuena, ez da beharrezkoa azaleratzea, ez? Edo jendeari esatea, moduren batean ikustu dut baietz beharrezkoa dela. Eta beharrezkoa da, isildua eta tapatua, ez? Egon garelako markadak edo undaka urtetan. Orduan, badugu hori, ez ikustearen horregatik orain ospatzen dira ikusgarritasun lesbikoaren eguna, edo orgullo, arrotasunaren eguna, eta adibidez oso ohikoa da, igual gurasoei edo esaten diozunean, eta nire gurasoek oso ongi hartu zuten hasieratik, baina hasierako komentario horiek, ez da beharrezkoa ere mundu guztiari esatea, ez da beharrezkoa, beharrezkoa. Eguerdiko 12:00 iritsi direla heldu zaigu gaurko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Juan Maria Aburto Bilboko alkatea dugu, beraz, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta gaur zerraitik ez, Gabriela Aresti gogoratuz hasiko dugu elkarrizketa, izan ere orain gutxi ez, bere obraren albiste berriak ere izan ditugu, eta hain justu atzoko egunarekin bere izena, bera daraman ipuin lehiaketaren sariketa ospatu zenuten, bertan gogoan izan zenuen zuk ere Gabriela Aresti bera gogoratuz ez, Euskara Batuaren gatiko egindako lan guztia, Euskararen bueltan oraindik ere badu gaurkotasunik arek utzitakoak. Bai, atzo egun polita, beti da egun polita gehutzako Gabriela Arestirena, eta atzo egin genuen gauza bi momentu horretan, ez da, alde batetik Gabriela Arestiren oroimena, betien dugunez, zoritxarrez Melia atzo esan egon geugaz, zegoen ondo momentu horretan, eta beste alde batetik gure ipuin lehiaketa, Gabriela Arestiren ipuin lehiaketa, zariak banatu genituen baita ere, horrexegatik egun polita. Eta egia da, Gabriela Aresti izan zen geure Bilbo poeta, ez da? Eta berak, nik esango nuke, uste dut, 5 egun, Euskaltza India 5 egun baino lehen, 5 urte parkatu baino lehen, hasi zen Euskara Batua dantzen eta Euskara Batuaz berbaitzen, ez da? Eta kasu horretan aitzindaria izan zen geure Gabriela Aresti, eta gu jarraitu behar dugu beraren hildotik Euskarari behar den bultzada emateko. Bai, ez, baina justu bultzada horretaz, ez, hitz egiten gabiltzan honetan egia da, kasik eta egunero badugula, ez, Euskararen bueltan, albiste bat edo besterik justu laster, azaroaren 4arekin ere, Euskalgintzaren kontseilua deituta manifestazioa burutuko da, ez, Euskararen aurkako oldarraldi hori salatzeko, Bilboko udalak ere bat egin du, ez, nola erreparatzen diozu guzti horri? Bai, guk pentsatu genuen, egon behar ginela, konzentrazio hartan, naiz eta pasaden plenoan proposamena izan, proposamena eduki genuen Partido Popularrarena, esanez makila erabiltzeko, menaren berezi bat behar nuela, baina guk egon ginen konzentrazio hartan, uste genuelako Euskarak behar zuela geure presentzia eta Euskarak behar zuela Euskadiko alkateak sententzia horren kontra jartzea. Beste alde batetik gaur ezagutu dugu beste sententzia bat, ez dugu ezagutu, baina beste notizia bat eduki dugu, oraindik ez dut eduki denborari sententzia bera irakurtzeko, baina hildo berberatik jarraitzen du sententzia berri hau, eta guk argi daukagu
gu jarraituko dugula geure alde batetik barruko plana egiten, normalizazio plana egiten, eta baita ere euskararen erabilpena Bilboko kaleetan, Bilboko gizarteetan bultzatzen. Horiek izango dire geure hildo biak euskarari behar den bultzada emateko. Bai, ez, hasieran esaten zenuen bezala ez, makiaren bueltakoak gora bera oso importantea da gure alkateek ere ez, alakoetan berrestea. Honetaz, aparte atzokoan ere ostalaritzaren eguna bazen, omenaldia egin zen, garrantzi handikoa baita ere, eta askok ere ekartzen zuten gogora, arlo horretan, azken aldian izan diren protestak, egia da azken aldian Bilboko kaleak, azken finean Bilbo hiriburu sozioekonomiko oso importantea izaki, ez, hainbat eta hainbat protesta ikusten ditu, ez, bertako kaleek, nola bizituzu garai hauek? Bueno, gaur dago beste hezkuntza konzertatuaren manifestazioa, gaur greba eguna baita ere, arlo horretan, atzo gabean iaia, ez dakit, arratzaldeko edo gabeko 8:00 ni bulegoan nengoen eta ertzaintzaen lutsa den kolektibo hori baita ere etorri zen eta etorri ziren Bilboko udalera. Nik ez dut ulertzen ondo segaitxik Bilboko udalera, baina azkenean nola ez, arduraz eta preokupazioaz bizitzen dugu olako momentuak. Azkenean, behitu, nik neure leiotik, neure bulegoko leiotik atzo kontatu nuen 6 udaltzaingo patruiak manifestazio hori zaintzeko, kaleko mosketak egiteko, eta gero, hor dauzen bitartean ez daude beste gauzek egiten, ez dauz segurtasunaren alde lan egiten. Eta horregatik gautzako izugarrizko preokupazioa da. Ze egunero dauzkagu Bilboko kaleetan hainbeste manifestazio desberdinak. Nola ez, nik ez nago, nik ezagutzen dut manifestazio eskubidea dagoela, baina nik uste dut kasu askotan pentsatu behar dugu nondik nora joan behar diren manifestazio hori, beharrezkoa den errepideetatik joan ala ez, adibidez, atzo jubilatuen, astelenero daukagu, jubilatuen manifestazioa, eta beti, errepidea mosten. Beharrezkoa da, errepidea mostea, beharrezkoa da, benetan, beharrezkoa da, hain arazoak, hainbeste arazoak sortzea Bilboko kaleetan bakoitzaren edo kolektibo baten manifestazioa egitea. Claro, manifestazio bat izango balitz, ez genuke edukiko arazorik, baina egunero dira manifestazio bat baino gehiago. Eta horrek suposatzen du, egunero ipini behar ditugula martxan hainbeste baliabideak manifestazio horiek, horiei babesa emateko, eta lehen aipatu dudanez, polizia horiek lan hori egiten dauden bitartean, ez daude segurtasunaren alde lan egiten. Baina guzti hau ere aipatu beharra daukagu, ez gara eskapatzen hauteskunde garaietatik, ez da, iaia presente ditugu azken udal hauteskundeak, oraindik Espainiako Gortetako osaketa burutu gabe, eta jende pila bat hitz egiten legebiltzarrerako hauteskunde, ez dakitolako batean, bukatuko zaigun ziklo handi hau, hala ere bai galdetza ez, nahiz eta begiradasko beste hauteskunde batzuetan dagoen, nola hasi duzun legegintzaldi berri hau, eta zer balorazio egiten duzun hilabete hauetaz? Behitu gu hasi ginen geure agintaldia ekainan, ez da? Baina, kare, zuk aipatu duzunez, urrengo hilabetetan, ustaian euki genituen Madrilgo hauteskundeak, horrezegatik uda oso arraroa izan da, egon gara giro horretan sartuta, gero apustuan aste nagusia dela eta, uda oso arraroa, eta berriro oraintze hasten gara, momentu honetan gaude sartutan investiduraren prozesu horretan, Feijorena bertan bera geratu da, orain ikusiko dugu Sánchezena nola amaitu den, baina geurera. Naiz eta arraroa izan, ze giro honetan ez da erreza, gero kontutan hartu behar dugu, beharrezkoa dela Espainiako gobernua aurrekontuak izatea, adibidez, aurrekontu horiek geutzako baita ere importanteak dira, ekonomiarentzako baita ere ziurtasun eza hori
ez da ona, beharrezkoa da gobernu sendo bate edukitzea, baina gurera. Guk bagaude momentu honetan gure agintaldiko plana amaitzen, aurkeztuko dugu urrengo asteetan, eta geure martzan sartuta gauz, eta Bilbon dauzkagun hainbeste proiektuak aurrera eroaten. Eta plan horren aurkezpenarekin, zein giro nahi duzu ere zabaldu Bilbon? Beitu, guri gustatuko litzaiguke adieraztea gauza bat. Bilboko eraldaketa ez dala amaitu. Bilboko eraldaketa jarraitzen duela. Askotan esaten dugu, Bilboko aldaketa izan zen, guk iraganean berba egiten dugu. Eta guk nahi duguna da, orainan eta etorkizunean berba egin. Eta importantea dauz, guk jarraitzen dugu gure eraldaketagaz. Horrexegatik dauz hainbeste proiektuak, Zorrozaurre, Punta Zurroza eta batez ere. Bilboko auzo bakoitzak dauzka beraien proiektuak. Geutzako lehentasuna jartzen dugu pertsonengan. Pertsonengan esaten dugunean nahi dugu esan pertsona bakoitzerengan. Beste alde batetik geuro Bilboko auzoetan. Lortu behar dugu oreka bat auzo guztien artean. Eta daukagu egoera nahiko polita esango nuke. Ze Bilboko hiritarrek 85% gora nahi dute beraien auzoan bizitzea. Ez dute nahi auzotik aldatzea. Horrek esan nahi du harro sentitzen garela. Horrek esan nahi du geure auzoak naiz eta hobekuntzak gehiago behar nahiko ondo dauzela. Izugarrizko bultzada emon diegula arlo bakoitzari. Baina hori da gure bigarren lehentasuna. Eta gero, hirugarren lehentasuna ekonomiaren garapena. Lortu behar dugu ekonomia garapena, enplegua eukitzeko. Enplegua izan behar da geure gazteentzako enplegu duina, gure gazteen soldatak duinak izan behar dira, bere proiektuak albidetzeko, eta horiek dira geure lehentasunak agintaldi plan horretan. Urrengo asteetan aurkeztuko ditugu zehaztasun guztiak. Eta izango gara horietara aipatzen zenuena, zen garrantzitsua auzoen hiria bera eraikitzea. Egia da, beti agertzen dela kontrakotasunik, eta zer esan zuk, ni baino beto jakin duzu alkate zaren gisara, eta egia da, justu hemen deustuna kokatzen garela, rabotxa handia sortu du azken hilabeteotan deustuko Zumarren mozketa horrek, aurkakoek udal gobernuari egotzi izan dio, baiek haien eskakizunei muzin egin izatea, orain nola begiratzen diozu afera horri? Lehenik eta bain, azaldu behar da, guk ez gara altzatzen egun batean eta pentsatzen dugu. Gaur zelako faena egingo dugu. Hori ez da geure, esango nuke hori ez da inoren jarrera. Guk saiatzen gara, geure lana ondo betetzen. Zegatxik egin dugu hori. Beitu, 2012-tik, ja Zumar horiek zeuden sartuta geure teknikarien plangintzan esanez, hemen arriskua dago. Zumar hauek ez dauz ondo. Zegatik ez dauz ondo. Zumarren zuaitzak behetik zabaldu egiten dire. Baina hainbeste urtean zehar, hainbeste interbenzin egin dire, Lehendakari Agirre kalean fibra optika sartzeko, ez dakizer sartzeko, telefonia sartzeko, eta sustrai horik moztu egin dire. Horrek esan nahi du momentu honetan sustraiek holantze dira. Eta holantze izan ez gero, izugarrizko arriskoa dago, haizea badago. Horzegatik, azken 6 urte hauetan, 4 erorien dire. Eta erorien dira izugarrizko arriskoegaz. Zer gertatuko zen,
sumar batek pertsona bat hiltzen badu. Eta neure gainean, neure mai gainean edukiz alkatea kontuz, ze sumar hauek txarto dauz. Zein izango zen deustukoek iritzia? Segurazki izango zen alkate hau ez du bere lana ondo bete. Horrezegatik egiten ari gara hori. Zuaitzazko gaizorik dauz. Horrezak di baita ere moztu egin behar dire. Eta gero, baitu, lan hori eitzeko, lehendakariak lana eitzeko 5 milioi euro inbertzioa ipini dugu mai gainean. Zertarako, kale jasangarriagoa eukitzeko. Horrek suposatzen du karril gutxiago eukiko ditugula obra amaitzen danean. Kotxe gutxiago, kutsadura gutxiago. Espaloiak baita ere zabalagoak izango dira. Horrek esan nahi du, oinezkoentzako espazio gehiago eukiko dugula. Eremu berdeak egongo dira, orain arte, ez zeuden eremu berdeak. Eta berriro landatuko ditugu, hainbeste, zuaitz eremu horretan. Gero esaten ari da, ezke dausen sumarrek, momentu enten dausen sumarrek autoktonoak dira. Ez da egia. Siberianoak dira. Ez da egia. Zergatik esaten dire olako gauza. Eta esaten dire baita ere, zentenarioak dira. Pasaden, ez 45 urte. Nik ikusi nituen zuaitz horiek nola landatu ziren. Eta orain berriro landatuko dire, zuaitz berriak, arzeak izango dira. Ez dira autoktonoak, baina kale horretarako, segun geure teknikaren iritziaren arabera, arbol hobeagoak dire eremu horrezetarako. Hori da, ez dago besterik. Nik badakit zuaitz bat kentzea momentu honetan ez dala erosoa. Eta esan dezakegu azken 4 urteetan, Bilbon, 1500 eta piku arbol zuaitz gehiago daukagula Bilboko kaleetan eta Bilboko hirian. Hori da geure asmoa. Eta urrengoan alantze jarraituko dugu. Orain sortu da berriro beste foie bait Artzandan. Artzandan keduko diren zuaitzak sasiak-kasiak dira. Espezie inbasorea. Eta kendu behar da, hori. Naiz eta parkinei egin ala ez egin. Baina ez da esaten nola, eremu horretan baita ere, 200 eta piku zuaitz autoktonoak landatuko ditugula. Holantxe dire gauzak. Eta saltzen zenuen ez, nola mugimendu hauek eginda ere ez, auzotarren bizigarritasunerako ere bestelako neurriak hartzen direla aldi berean, egia da ez, jende askoke alakoetan zementuaz hitz egiten duela, eta zuaitzak ala zementua eta dikotomia hori jartzen dela mai gainean ala ere ez, ikusten hor badirela beste hainbat bide, eta hori justu ez, Artxandako ere aipatzen zenuen dikotomia horrentan izan da eztabaida hori ere. Bai, guk zementua esaten da. Adibidez, San Pedroen Parantzan, ez da? Baina ezke San Pedroen Parantzan lehen ez zegoen arbol. Segaitzik, behian parkin bat dagoelako. Behian parkin bat dago. Eta hori kontutan hartu behar da. Baina, Lehendakari kalean, zementu gutxiago egongo da, eremu berdeak eukiko ditugolako. Eta orain ez dauz eremu berdeak arlo horretan. Artzandan. Artzandan gure proiektua da Artzandari behar den indarra emateko. Artzanda izateko geure aizialdirako proiektu oso polita. Familientzako, bilbotarrentzako, eta baita ere kanpotik datozenentzako baita ere, segatxik ez, ezta? Eta geure asmoa, kasu horretan adibidez da, Baiano Txakolitik polikiroldegira eta polikiroldegitik futbol zelaiara hor errepidea da. Eta errepidea horretan, albobietan, orain aparkalekuak dauz. Hori, aparkaleku hori guztiek kenduko du. Hori ez da esaten. Nahi dute parkin gehiago jartzea. Ez, lehenik eta bain nahi duguna da, orain dauzen parkina kentzea. Zertarako, ibilbide hori osoa oinezkoentzako izatea.
Baina behar dugu indarra, emon nahi badugu hartzandari, behar dugu lekuren bat, kotxe batzuk, ze pertsona batzuk igoko dira kotxez. Beste batzuk, ez beste asko, funikularrean, ze funikularra dauka izugarrizko arrakasta, ez da? Eta beste batzuk autobusez baita ere, baina batzuk kotxez joango dire. Eta behar dugu lekuren bat kotxe horientzako. Baina egingo dugun parkinegaz, orain dagoen parkin gutxiago eukiko dugu. Horrek esan nahi du, guk parkina galtzen ari garela eta eremu oinezkoentzako eta berdegune gehiago jarriko ditugula hartzandan baita ere. Eta beste gauza bat, guk auzokoekin horri buruz proiektua azaldu genien, eta ez nik esango nuke nahiko ados ziondela horregaz. Orain sortu da eztabaida hau, eta, apurbet aldatu egin dugu geure proiektua, kontutan hartzen, aukera zegoela aldaketa hori egiteko, eta, arazo barik saiatuko gara aldaketa hori martzan jartzen. Egia da, justu azken egunetan hartxandakoaren bueltan oposizioak ere gogorreldu diola gai horri, galde egiten lur horiek ere, ea noren esku dauden egiaz, eta gero aldaketak ea zergaitik iritsi diren, zerratoz orduan egian jendeak egindako ekarpen ezberdinetatik. Baina oposizioa esan du, proiektua legez kontra zala, eta ez da egia. Proiektua ez da legez kontra. Geure zinegotziak Abauntza jauna, atzok azaldu zuen nik esango nuke nahiko ondo. Gero, bazoakoen beste proposamen bat, futbol zelaiaren azpian parkin berri bat egitea. Benetan hori da jasangarria? Benetan hori da proposamen jasangarria? Geurea baino jasangarriagoa? Nik esango nuke ezetz. Oposizioak, ez, nik esango nuke, ez zuten ondo ezagutzen proiektua eta horrezegatik beraien kezkak. Nik esango nuke orain proiektua ezagutuz gero eta egingo dugun aldaketa ezagutuz gero, segurazki proiektua, hartzandako proiektua ez da bakarrik sasiak, kasiak kentzea, ala ez kentzea, da proiektu handiagoa eta da Bilborentzako proiektu esango nuke oso beharrezkoa eta esango nuke baita ere oso polita eta oso jasangarria. Izango gara, beraz, hor ematen diren pausu berrietara eta apur batez, auzotar batzu dituzten azarrekin amaitze aldera ere, ez guztu Zorrotzaurre Uharte planaren inguruan, ez, badira bai Deustuko herriberako eta Zorrotzaurre berako auzotar batzuk ez abandonua sentitzen dutela adierazi dutenak. Zer balorazio egin duzu egia da urte askotako proiektu bat badela, ez, beraz hor normala da denborak aurrera egin ala kezkak ere azaltzea. Nola baloratzen duzu ez prozesu guzti hori? Beitu, esan dezakegu 2018an Zorrotzaurre ez zan irla bat. 18an irla bihurtu zan. 18tik ona esan dezakegu geri zubia martzan dagoela. Urbanizazioa, iparraldeko muturreko urbanizazioa, iaia amaitzera doa. Eta hegoaldeko muturraren urbanizazioa datorren urtean amaituko da. Momentu hontan ja, etxe bizitzaren 4 bloke desberdinak eraikitzen ari dira eta segurazki datorren urtean jaur egongo da jendea bizitzen. 3 unibertsitate desberdinak daukagu Irlan. Horrek esan nahi du 1000 baino gehiago ikasle egunero doazela ara beraren ikasketak egitera. Hori nik uste dut ona dela Irlarentzako eta auzokoentzako baita ere enuk esango txarra zela. Auzokoen eskubideak nik esango nuke mantendu egin ditugula. Ze beraien etxe bizitzak mantendu egin dire. Eta gero proiektuan bertan, edo proiektuan Irlan bertan, baita ere geure asmoa da irla jasangarriagoa izatea,
eremu berde gehiago eukitzea eta arbola gehiago eukitzea. Arazo batzuk dauz, pabioi batzuekin. Eta auzokoen iritzian, eta hor gaude, beraiekin berbaitzen baita ere, beraien eskaera da, pabioi hori botatzea. Eta, bueno, prozesu horretan gaude, orain arte, bota ditugu pabioi asko, eta jarraituko dugu pabiloiak botatzen. Baina egingo dugu prozesu baten barruan. Eta prozesu horretan beraiekin berba egingo dugu. Hasier Abanza zinegotzia beraiekin eta Gonzalo Olabarria Deustu Barrutiko lehendakaria beraiekin batu egiten dira momentu desberdinetan, beraien iritziak ezagutzeko, beraien arazoak entzuteko eta alden neurrian erantzun egokia emoteko. Bai ez, eta guztionetaz aparte ez, izan ere kontu hauetaz aparte ere Bilbo ere ez, bada oso importante izan kiroletan eta kulturan eta barretan, eta jakin izan dugu nola arte eszenikoen akademiaren urrezko domina, Arriaga Antzokiak jasoko duen ez, zer suposatzen du honek? Bueno, azaroaren 27an joango gara Madrilera zari hori hartzeko, eta benetan esan behar dut oso arro sentitzen garela, oso pozik gaudela. Nahiko genuke baita ere, bilbotarrok sentitzea pozik, bilbotarron saria da baita ere, Arriaga guztiona da, eta nik esango nuke Kaliesto Bieituekin nazioarteko ikuspuntua indartu egin dugula alde batetik, baina beste alde batetik baita ere euskaraz egindako hainbeste obra desberdinak, Erresuma, Obabakoak eta hainbeste, eta euskarako produkzioegaz joan gara Alemaniara, joan gara Barcelonara, joan gara Madrilera. Nik uste dut hori arro sentitzeko dala, eta gu holantze sentitzen gara, eta oso pozik, eta zoriondu nahiko nuke momentu honetan Gonzalo Olabarria gure zinegotzia, Ignacio Malaina, Arriagako gerentea, Kalisto Bieito zuzendari artistikoa, eta Arriagako talde osoari beraien zaria da baita ere. Izan ere esan duzu hor tarteka ez, nola nazioarte mailan nolako tokia hartu duen Bilbok, izaten urten poderioz ez, baina lanaren ez, egindako lanaren poderioz, beraz, holan jarraitu ezkero ez, zer nolako Bilbo batekin topa gaitezke etorkizun batean? Bilbo izango da gero eta anitzagoa, hori duda barik, niri gustatuko litzaidake oso onak gara talentua mantentzen, rankingen arabera munduko 8. hiria gara talentua mantentzeko, baina behar dugu talento gehiago erakartzea. Horrezetarako oso importantea gure unibertsitateen mailak onak dire, baina lan batera egin behar dugu hori alden neurrian hobetzeko, eta behar dugu baita ere enpresa gehiago. Eta horrezetarako zorrotza horrebe eremu oso importantea da. Denok dakigunez, momentu honetan garatzen ari gara zorrotza horren parke teknologikoa. Eta parke teknologiko horretan, momentu honetan ja 4 partzela utzi ditugu parke teknologikoen eskuetan, eta ja badauz enpresak urrengo hilabetetan esango dugu zeintzuk izango diren, baina enpresak beraien proiektu berriak, eta esango nuke proiektu oso potenteak hanbe garapen ekonomikoa lortzeko eta kalitatezko enplegua lortzeko. Halaxe da nik Bilbon ikusten dodan etorkizuna, eta nola ez hiri segurua eta hiri inklusiboa. Guztiok sentitu behar gara eroso Bilbo honetan. Alakoxe Bilboren esperoan eta bide horretan murgilduta gaudela, mil esker, Juan Mari Aburto Bilboko alkata gurekin tartetxo hau gaur hartzearren, urrengo arte eta horixe mil esker. Eskerrik asko zuei eta nahi duzun arte. Eta orain jarraian uneko solasaldiarekin bueltatuko gara laster arte.
tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroako produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Bueno, oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten produktu hori, eta baloratzeko hain importantea, ze importantea da berarentzako produkzio, kalitatezko produkzioa egitea, eta baita ere, jakitea nola egiten duten produktu horiek eta garantizatzeko bere kalitatea. Oso importante da jakitea hori. Hemen Gaztelu plazan daukaguna da azkenean Nafarroako alimentazioaren irudi politena, goxoena eta gertuena. Zeria onak, bertakoak eta oso langile onak bere produktotan. Azokaren helburua Nafarroako aberastasuna gertutik gizarteratzea da. Merkatuaren bueltan dauden ekitaldi guztiak lotuak dira elikadurarekin zein gastronomiarekin. Katak, landa garapenarekin lotutako gaiekin zine emanaldiak, eta aurten gainera, bertakotasuna baliatuz konsumitzeko manera bat, bertze espazioetara iristeko elikadura saiakera eginda. Gisa horretan, Iruñeko hotelekin akordioak izan dira, bertako produktuekin gosariak egiteko. Hori guztiarekin batera, unibertsitateko jantokietan, jatorri deitura duten produktuekin menuak egin dira. Denetik, bizka bat azkenean Reindukurme bezala aukeratzen ditugu Nafarroan egiten den azkenean bai produktu guztiak, eta alden eskaintza zabalena. Baina hemen oso garrantzitsua izaten da beti gaztarena, esnekiak, estia, azkenengo urteetan estia da gorantzari joana, eta gero, pastak, gozokiak, konserba beraiek, agate derivatuak, txerrikiak, garagardoak ere badaude, ardoa ekologikoak, pizka bat azkenean Nafarroako toki hain ezberdinetatik datozen, hain produktu ezberdinak. Guk egiten ditugu behi esnekiak, egiten dugu esne pasteurizatua, jogurra, gasna freskoa eta gasna guria. Eta ondua ere hasi gara pixket. Eta gure diferentziazioa izan daiteke gure esnekiak badirela larretan elikatzen diren behiekin, ez dela osoikoa sektorean. Horiz berritik, Nafar Pirineotik. Normalen izaten dugu gasna freskoa, Burgos estiloko hori, eta gasna guria. Normalen hilabetetxo bat birekin atratzen duguna, baina horrei hasi gara pixket ere jago ontzen. Eta dela 25 urte hasi ginen ekoizten mermeladak. Eta badugu etxeko fruta, frango peliki bire. Hango sagarrak etxekoak dira. Eta aldugun guzia etxeko produktu lantzean dugu edo aliketa hurbilenekoak. Lehenik eta behin kalidadea da lantzen duguna. Gero hasi ginen normatibak eskatzen zuen bezala mermelada estrabatzen 150 azukrea eta 150 fruta, baina nire gustoko dulze gizien. Eta pixkana joan gara jeitxiz azukre kantidadea, eta oraia geratu gara 170 fruta freskoa, beti fruta freskoa lantzen dugu, limoizukoa eta azukrea, ez dugu aditiborik erabiltzen, behar denean pektina, baina bestela ezer. Igandera arte, Nafarroako bertatik bertarakoen elikagaiez gozatzeko parada hortaz, Iruñeko bihotzean.
Kaixo, ongi etorri, gaur berriro hemen gaude, hemen saioan. Gaurkoan saioari edo amatasun ez normatiboen edo izenburua jarri diogu. Gero ikusiko dugu asmatu dugun edo ez. Amatasunean ere, hori bikote homosexualak ari gara konkistatzen, ez? Eremu berrietan sartzen eta horretan ikusgarritasun berri bat ematen du bai. Ez duzu zertan sozializatu beharrik, ez? Ez heterosexuala, homosexuala izan edo dena alakoa. Bueno. Baina guraso zarenan pixka gehiago... Ni ez nago, eta gainera azken aldi honetan, nire lan eremuan ere horren inguruan asko hausnartu dut eta okatu zaizkidalako beste gauza batzuk eta hori behar hori esaten duzuena, ez da beharrezkoa azaleratzea, ez? Edo jendeari esatea, moduren batean ikustu dut baietz beharrezkoa dela eta beharrezkoa da isildua eta tapatua, ez? Egon garelako markadak edo undaka urtetan. Orduan, badugu hori, ez ikustearen horregatik orain ospatzen dira ikusgarritasun lesbikoaren eguna, edo orgullo, arrotasunaren eguna, eta adibidez oso ohikoa da, igual gurasoei edo esaten diozunean, eta nire gurasoek oso ongi hartu zuten hasieratik, baina hasierako komentario horiek, ez da beharrezkoa ere mundu guztiari esatea, ez da beharrezkoa, beharrezkoa. Amaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Bada ordua eta pasata heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditu Talbo Banatan, Maialen Ferrira eta Jonan Sando etorri. Gurera beste egun batez, eta gaurkoan, Zubietako erraustegiaren kudaketak eragindako gora berak askotan izan dira albiste, eta atzokoarekin justu ez, gurasosek jakinarazi zuen nola Foraldundiko iraunkortasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinean kontsortzioko presidente Jose Ignacio Asensio, tira ez, ikerketa pean badagoela, badaukagu bideo bat, eta gero hain justu Joseba Belaustegi gurasoseko kidearekin bat egingo dugu gaiaren bueltan, gehiago jakiteko. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Helburua da hazkunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzeptu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu. Tira ez, erraustegiaren bueltako irregulartasunen berri, hainbatetan izan dugula egia da, ez dakit espero zenuten ez, garai hauetan, arduradunak ikerketapean ikustea. Espero, igual zertxo baitor bai zegoen, ez? Eta azkenean gurasoken lana eta gurasos eta ikerketak oso baliotsuak izan dira, ez? Azkenean daramatzate urte pila bat, ez? Bai erraustegian eta bai diputazioan egin dagoen gestioaren atzetik, ez? Eta bai Asensio bai urte asko daramatza hor karguan eta hor sartuta, ez? Eta azkenean lortu dute jakitzea edo behintzat kolokan jartzea, ez? Dokumentuak faltsuak azaldu diera, presentatu diela, ez? Eta behar bada ingurumen aurkako delitu bat egongo da, ez? Esaten den moduan esaten residuos peligrosos no autorizados, hau da, baimendurik ez dagoen zaborra,
eta bertan egon da, hortaz hori isa frogatuta dago, orain nor dauko errua eta nor ordaindu behar dau, hori jakiteke dago oraindik eta Asensioren izena normala da hor irtetzea. Ez du espero zenuen? Espero. Jo, oso kudaketa iluna egin da gai honen inguruan aspalditik. Eta erraustegiaren inguruan egon den kudaketa guztia oso iluna izan da. Bere garaian oposiziotik egindakoa eta geroia gobernuan bertan egindakoa. Baina gogoan hartu behar da, zer erabaki hartu zituzten Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Eusko Alderdi eta Alderdi Sozialistak bildu diputazioa iritsi bezperatan. Ja hortik datoz hainbat erabaki eta hainbat gauza eta hainbat kontu ilun. Gai politiko bat bihurtu zen, territorioan, lurraldean, Gipuzkoan bizi den edonor badakien bezala, eta ordutik aurrera badirudi gobernatu dela horrelako impunitate batekin, gizarteari kontu garbiak eman gabe, eta eskerrak gizartetik egondan kontrapeso hori, eta Maialeneko aipatu duen bezala, eskerrak horrela lan bat egin dela, zeren bestela, egon daitekena gauza da frogagarria dena, beste gauza da kudeaketa txartzatere hartu dezakeguna. Orduan, delituak ikusi ditu fiskaltzak, edo delitu zantzuak bentsat ikusi ditu, niri atentzioa eman dit, medio batzuek nola iskutatu egin duten hori, bere garaian, hondakinen inguruan, Gipuzkoan sortzen zen, edo zen albeste txiki egia edo ez egia izan, portadetan ikusten genuen, etengabe eta egunero. Kasu honetan, delitu posibleak dauden tokian, badirudi, gaiak ez daukala inolako errelevantziarik eta abar, horrek idea bat ematen digu ere, politikak batzuetan nola funtzionatzen duen, ez dakit zer gertatuko da, Asensiok eta GHK-ko zuzendari eta arduradunek eskubidea daukate bere burua defendatzeko, noski, defenditu ezatela bere burua, baina non gelditzen dira alderdi politikoen kode etikoak, imputazioa dagoenean, edo balego imputazioaren bat, ikertua balitz, diputatu hau aplikatuko dira kode etiko horiek, apartatuko da bere kargutik akusazioak argitu arte, en fin, interrogante asko, ez hondakinei buruz lotuak, baizik prozesu politikoari berari lotuak, ez da? Hasien esaten nizuenez, badugu kameraren beste aldean hain justu ere Joseba Belaustegin, gurasoseko kidea. Kaixo, Joseba, ondo etorri gurera. Ez, atzo jakitera eman zenuten nola ingurumen delitua eta dokumentuak faltsutzea egotzita Asensio ikerketapean badagoen, egia da GHK-ko beste kide batzuk, beste kargudun batzuk ere daudela ikerketa honen pean, ez? Espero zenuten egin dituzuen salaketa guztiak eta gero azkenean behintzat kargudunen, gitzitan ikusten diren kargudunen ikerketak abiatzea? Bueno, espero, logikoena hori da. Guazen adibide batekin ikustea. Barcelonan badago Besos erraustegia eta hoi ere delituren susmoekin dagoen bere funtzionamendua eta bertan inputatu dute bertako lehendakaria dela Bartzelonako ingurumen zinegotzia. Eta hori da normala edo ohikoa. Hemen oain arte ez da gertatu, baina oain gertatu da, baina gauza ohiko edo normala bezala ikusi behar dugu azken finean lehendakariak ordezkatzen duelako entitate hori eta gainea nahiko logikoa da pentsatzea hor erabaki potoloak ezin diala hartu lehendakaritzak onespena eman gabe. Gainera, jakin izan dugu baita ere ez, esaterako Arantxa Tapiak ukatu egin ziola legebiltzarrari drainatze klandestino bat esartzea, hor argazki batzuk atera ziren gerora, ez dakit ikusiko dugun gainera ez, diputaziotik harago ere Jaurlaritzan inor auzi guzti honengatik ikerketa batean. Beno, hemen gai honetan, kontutan hartu behar dugu, hau dala, 3. auzi penala irikia da ona. Osa, beste 2 auzi irikia daude. Batean, GHK bera inputatua dago konsortzio bezala, eta bertako zuzendari nagusia Cesar Jimeno. Beste auzi badago, non ikertua dagoen Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko ingurumen baimen bateratuen arduraduna. Eta hau da, 3. auzia. Ingurumen baimena kontrolatzeko ardura Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila da.
Eta kontrol hori, beraiek egin ordez, gizarte zibilak, kasu honetan guraso elkarteak, bere gain hartu du, baita ere EHUko eta ingenieri batzuen laguntzarekin. Ikerketa lehen komentatu duzun bezala, herritarrok egin dugu eta egiten nahi geha. Hor, gertatzen dena da, non gelitzen da Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila. Ze bere bete beharra, bere gizartearen bermea da, funtzionatzea eta kontrolatzea olako jarduerak. Hori ez da gertatzen ari, eta ikusi beharko da, eta hori fiskalak berak esaten du, gure salaketaren ondoren, ikusi beharko da, ea susmoiek gauzatzen dien ikerketa sakondu egin beharko da, argitzeko ze ardurak eukidezaken Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, ez ikustearena egitearen horretan, ez? Bai ez, gainera urte pila bat badaramatzazu erraustegiaren bueltako hainbat irregulartasun mahai gainean jartzen, salaketa ezberdinak egiten, nola ulertu daiteke ez, hainbeste denbora pasatara oraindik alako puntuan egota eta tira ez, erakunden alako jarrera izata izan ere gaur bertan ez, agertzen zen bestak beste Idoia Mendia ere ez, esaten tira guztia bargitu egingo zela eta ikerketapean daudenek errurik ziurrenik ez daukatela. Beno, klabea, igual zuen aurrez jarri zuten bideo horretan ikus daiteke edo hasieran egin dezuten elkarrizketa horretan edo eztabaida horretan botatako klabe batzuk. Lehen ikusi dugu Asensio esaten akatzak egon daitezkela, arazoak egon daitezkela, baina konpontzen dira eta listo aurrera. Claro, hor dago, koska, nola aurrera, agian ez. Hau da, hausnarketa bat egin barko da, porque emandako akatzak oain arte estrukturalak, sistemikoak eta oso larriak dira. Orduan, proiektua berriro aztertzeko, berriro berpentsatzeko eta berriro erabakitzeko aukera gizarteak eta gizartearen ordezkariek eduki beharko lukete, hori izango litzateke logikoena. Baina hemen aurreritzi edo premisa politiko bat dago, ez aurrera eta hemen ez da diskutitzen, zergatik? Lehen komentatu dezuten bezala, oinarri politiko bat gaizki hasi zan, gaizki jaio zan proiektu hau, gizartearen bizkarrera eta gizarteak kontutan hartu gabe, politizatu egin zan zentzu okerrenian, gizarteari ez zitzaion eman inongo aukera parte hartzeko, eta pekatu horrek dakarski oingo ondorioak, eta hor dago gakoa, eta horregatik guk planteatzen duguna da. Arazo bat dago, arazo horrei irtenbide politiko bat eman martzaio, baina politikoa herritarrak kontutan hartu duta, eta horretarako kontrol demokratiko bat osatu behar da, mai tekniko eta hiritarrekin mai kontrolako monitorizaziorako mai demokratiko bat osatu behar da, eta elkarrizketarako mai bat eta elkarrizketaren bitartez irtenbide bat eman barko zaio, ezin gago hainbeste urte auzi baten burrunbiloan, honei irtenbide bat behin betikoa eman bartzaio, demokratikoa eta elkarrizketaren bitartez, eta hori da gure apostua. Premisa horri helduta Joseba hemen utziko dugu elkarrizketatxoa ez, adi jarraituko dugu, tira ez, ikerketa honek ematen duna, eta aipatu dituzun beste ekimidek ere azer ematen duten, hori eskerrik asko gurekin tartetxo hau hartzearen eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei bai. Tira ez, aipatzen genituen orain klabe ezberdinak ez, kontrol demokratikoa eta kasik izan genezak ez, irtenbide demokratiko baten beharra gertzen dela ez, ustez, agian, politikarekin badu zerikusia noski ez, baina gauza teknikoak direnean eta nola erabiliak izan ohi diren. Eta azkenean nipentsetan dut ez, diputazioaren irudia zelan geratzen da ez, bere ardura zan, antza denez, orain adierazi dute ez egitela SBS hori buruz, ez? Eta azkenean, bere ardura baldin bada, instituzio moduan, ez? Azkenean, horratzean egon beharko litzateke, ez? Eta Asensio edo zein agintari txarto egin baldin badau, edo erabaki bat okerra hartu baldin badau, instituzio moduan, ez? Hori kontrolatu eta hori azaldu, ez? Eta ez azkenean, herritar batzuk, behar bada legeari buruz ez dakitela SBS, ez? Eta urtean zehar egon dira ikasten eta ikertzen zer erabaki mota hartu dituzten, ez? Eta azkenean, hondakinen kudeaketaren inguruan, ez? Azken aldi honetan ikusi izan dugu, ez? Zaldibarren vertederoarekin edo bebai Bergararen
Bergarako zaborren tratamenduko planta horrekin, ez? Badago, bai, negozio puska bat, eta bai, korrupzio pila bat. Eta zergaitik hartu dutelako, enpresa hauek eta bai politikari hauek, hau estrategia politika moduan, eta ez dakit zen motatako erabakiak hartzen dituzten, eta bai badago Arabako ingurumen diputatua Amaia Barredo, honi buruz da bitzate ikertzen, prebarikazioa egon zan Bergarako planta honetan, eta hor atzian zer gertatu da, ez dakit. Gero bai, klabe bat izango da, kasu honetan, polizia judiziala, guardia zibila izango dela, Seprona izango dela, eta ertzaintza. Horrez dakitzelan aldatu dezaken ikerketa, zezkenean bi polizia desberdin gira, eta ez dakitzelan etengo da nau, baina ikusiko dugu noiz deklaratuko dagoen Asensio. Eta lehentxagora aipatzen genuen gauza hauetaz aparte, erabiera politikoa aipatzen nuen lehentxago ez gaur nola Idoia Mendiari galdetu egin dioten eta esaten zuen ez, zuk harinago aipatzen zenuen hildotik ez nola, Gipuzkoan zegoen arazo potolo bat konpondu zuela Asensiok ez, hain justu aipatzen zuen ez, Bilduk egindako edo eragindako arazo potolo bat. Ikusi dugu ez, ondo konponduta dagoen arazo potolo hori, ez da? Ni uste, gurasoseko ordezkariak oso ondo azaldu duela, hitz egiten ari garela azkenean auzi demokratiko bati buruz, ez? Eta orduan, pairatzen ditugula politikoki eta demokrazia gabezia batetik hartutako erabakiak. Orduan dago prozesu oso bat, gaizki eginda hasieratik eta ondoren ere. Eta beraz, konponbideak politikoa izan behar du, eta berak ondo aipatu duen bezala, demokratikoa. Zer esan nahi du demokratikoa izateak? Demokratikoa izatea ez da elkartu direlako EAJ, PSE eta Alderdi Popularraren botuekin diputazio bat hartu dute eta beraz hori egiten den guztia demokratikoa da. Demokratikoa da, kontuak ematea, kontu garbiak eta gardenak izatea, legeak betetzea eta errespetatzea, gizartearen ekarpenak jasotzea, alegia, egiten dutela esaten duten guztia, egitea. Hori da kontua, ez da? Orain zen da guztia, seguraski, noski ez dela pres, ukatu egingo dutela guztia eta barrez. Baina bai, batalla politikorako erabilizan gaia izan zen bere momentuan Gipuzkoan, eta ikusten da zer dan hartu behar ezan bidea eta zer dan egin behar ezan bidea, ondoria gero denak pairatzen ditugulako, ez da? Aipatzen zuen Joseak ez, unea agertzen den ere ez, gizartea eta ingurua kontuan hartzekoa bere sinpletasun osoarekin, ez, bere horretan ez, herritarrak aintzat hartzea, azken aldian ere ikamika asko ere baude legebiltzarrerako hauteskundeak direla eta ez direla, ez da ere badago ez dakit uste duzuen, ez, alako, eta ikusi ditugu, ez, beste agintari batzuk, beste momentu batzuetan ikertuak izaten, hasta ez, kartzela sartzen, ez dakit eraginik izan duen horrek gizartean, uste duzu honek Gipuzkoan bertan izango duela eraginik? Nik espero dut baietz, baina hemen, EH Bilduk diputazioa galdu zuenean, ez, atzean egon zan mediatikoki ikaragarrizko pixua, ez, bai, Gipuzkoan bizi izan naz nire bizitza osoan, ez arrasaten, eta atezatekoaren inguruan eta zaborraren inguruan, ez zen nolako, nire akordetan naz, ez, El Correo eta Diario Vasco ikusita ez, portadak kristonekoak izaten ziren, ez, eta zuk erabaki behar duzu, noiz bota, ez dakit, arraina, ez, eta martitzenean bota behar duzu bakarrik arraina, eta lako gauzak buloak zienak, ez, baina esan, justo EH Bilduren gestioa zapuzteko, ez? Eta azkenean, herritar askok eta askok horri zineztu zuten. Eta horregatik galdu zuten gero hauteskundeak eta hori, ez dut ikusten orain, ez EAJ eta ez PSE-ren gestioaren edo kudeaketaren inguruan, ez? Eurak baliteke eta egia da, ez? EH Bilduk akatsak egin zituela komunikazioan, ez? Ez zuen ondo esplikau bere estrategia, herritarrok ez genuen ondo ulertu edo behintzat sentitu genuen ez zela ondo espliketan, edo behar bada hori, zegoen komunikabide batzuk ez zauela errasten komunikazio hori, ez? Baina era berean ikusten dugu zelan lako gauzak gertatzen diren non fiskalia sartzen da, ez, eta komunikabide horiek isildik daz. Hortaz, herritarrok behar bada ez dakite hau gertatzen ari dana. Eta hori bebai joelatza da. Zuk ere portadak aipatu dituzu lehentxeago.
Bai, portadak eta eguneroko zerak izan ziren, ez? Bere momentuan horrela izan zen, ez? Egia da, atezatekoa, nahiko gauza naturala eta normala dela, hiri handi askotan eta toki askotan, eta errauskailuak ere normalak dira. Bere garaian asko aipatzen zen, Bienaren erdian zegoen errauskailu hori, eta egia da, ni Bienara joan etzen, atxe zegoen errauskailua. Beraz, debatea gaiztotu eta zapuztu egin zen, eta garbi dago, ez? Nik uste dut, EH Bildu bere momentuan gehienkoa galdu zuela Batzar Nagusietan, eta nik uste dut multifaktoriala izan zala, nik uste dut ezin dela murriztu atezatekoaren gaira, izan ere, atezatekoa ezarri zan hainbat herritan, Bilduk zituen emaitza txarrakate, esan dut, gauza, nik uste dut konplexua bat zela, eta bere garaian egin zirela balorazio ugari, ezta? Orain, denborak buelta eman du, eta orain, EH Bilduk ez dauka gehiengoa Batzar Nagusietan, baina oso gertu dago gehiengoa edukitzetik, beraz, ulertu daiteke EAJ eta Alderdi Sozialistak egin duten kudeaketaren desgastearen ondorio ere badela hori, eta joan etorreko zera badala, ez? Baina komunikabideen papera importantea da. Hitz egiten dugunean prozesu demokratikoaz, komunikabideak papera handia daukate demokrazia eraikitzeko orduan, eta baita ere deseraikitzeko edo ondatzeko orduan, eta Gipuzkoan errealitate, eta Bizkaian ere, errealitate komunikatibo zehatz eta jakin bat bizi dugu. Oso zaila da librek hitz egitea, mai honetan egiten duen bezala, ez? Ez da erraza, eta badaude kontakizun jakin batzuk inposatzen direna gai askoren inguruan. Gertatzen dena da, premisa iraultzaile batetik abiatzen gara, eta da, herritarrak ez dira tontoak, eta azkenean nolabait herritarren edo gizartearen sektore askotan ezin egonak eta haserreak eta baldin badaude, edo horri erantzuten zaio edo politikan ere aldaketak etortzen dira, ez? Ez bada gai honi ziurrenik ez, harina, beranduago heltzeko hastia izango dugu, zer agertzen zaigun afera guzti honen bueltan ere, eta bai une batez eta herritarrez eta demokrazia hitz egiten gabiltzala, Gazako gerrari erreparatuko diogu, agian ez hainbeste ez, bertan gertatzen ari den horri, baizik eta ez nola, jazarpena ere egon badagoen ez, elkartasuna adierazten den une horietan ez, nazioartean ikusi dugu ezan erresuma batuan, Parisen, Alemanian ez, manifestaldiak debekatu edota ikurrak erabiltze agatik ere ez, zigorrak ezarri, eta egia da ez, orain gutxi, gurean ere izan dugula horren episodio bat, edo nolabait aipatze arren, daukagu bideo bat ez, Palestinaren inguruko elkartasuna nola debekatzen hasia izan den Euskal Herrian ere, ikusiko dugu talduko diogu gaiari. Herrialde ezberdinetako irudiak ikusi ditugu eta polemika handia piztu du guran azken egunotan Ipuruan ez, nola Palestinako bandera bat kide batek erakutsi egin zuen eta eraman egin zuten Ipuratik bertatik eta baita ere ez, isuna jarri ez dakit, zer sorraratzi zizuen zuei, albiste hau ere guran ikusteak. Azkenean demokrazia ez dala demokrazia egezkoa ez, baina nire ustez hemen gertatzen ari dana, baliteke Alemanian, ez, hor iragana oso presente eukitzia, ez, eta azkenean,
Palestina eta Palestinaren okupazioaren inguruan eta Israelen azkenean okupazio bat da, ze batzuek esaten dute gerra badala, baina badakigu hori ez dela egisa ez. Baina hori ikusita behar bada akordatzen di, ze pasau zen holokaustoan edo naziekin zer gertatu zen, eta azkenean horregatik behar bada Alemanian horrela tratatzen ari diez, Palestina defendatzen ari diren pertsonak ez, baina hemen ezin dut ulertu zergatik gertatzen ari dan, ez? Behar bada, eta bai aditu batzuk esaten dute ez, Europa mailan violentzia kasuak egongo diela ez, justo gerra edo bentsatez bortxikeri asko ikusita bai Hamasen aldetik eta baita ere Israeleko gobernuaren aldetik, ez, hemen bizitako palestinarrak eta baita Israelekoak ez normala da kaletara irtetzea eta euren bakoitzako ere aldea defendatzea, baina palestinoekoekin baliteke violentzia gehiago egotea ez bakarrik Israelen, hori evidentea da, baizik eta hemen Europan, ez? Eta hori da begiratu beharko genukera, ez? Bai Jone Belarra, hasi da esan ez, bai Twitterren eta bai azaltzen bera, bere posizioa, ez dakit Podemosena, baina bai beria ez, eta asko kritikatu dau Israeleko gobernua, baina ez dut ikusi beste agintari Espainiakoak ala nizketan, ez? Behar bada beste posizio bat defendatzen dute, edo behar bada hor kolokan agertzen dira, ez? Eta ez defendatzen ez Palestina eta ez Israel. Baina holakoak ikusiko ditugu eta Israeleko gobernua badakigu nolakoa dan, ez? Eta bere mendekoa hasi da eta ez da bukatuko. Hortaz, hori Europan behar gertatzea, alde batera edo bestela hori da. Ez egia da berez izan hori dela beti futbolaren esparruan ez ikur bat edo beste ateratzea, hala ere ez, eta aipatzen zenuen justu bai Espainia mailan eta baita ere agian Euskal Herri mailan ere ez politikariek aferaren gainean izan dituzten hitzartzeak ez dira izan ez nola mutur batekoak edo bestekoak, ez bakoitzak bai bere iritziak mahai gainean jarri dituela, baina jende galdetzen zuen ez, zergaitik ertzain bat ez, olartu edo jazarri egin zaio pertsona bati Palestinako bandera erakustearen. Futbola ez da politizatu behar, ez? Hori esaten dute. Niretzat bada zerbaiten isla, eta iruditzen zait gertatzen ari denaren inguruan Palestinako eta ekialde hurbileako erregio osoan geratzen ari denaren inguruan ikusten ari garela hemen mai honetan denbora bat komentatzen ari geran gai bat, ez? Eta da, nazioarteko harremanen eta arauen eta indar harremanen eta barren eraldak eta transizio fase batean gaudela. Eta hor, gero eta isolatuagoa gaudela, gero eta gutxiago sartzen dela mendebaldearen kontzeptu horren barruan, ez? Edo beste modu batera esan da, nolabait nazioarteko komunitatea ditzen zaion horri, guk hemen ditzen digun horretan, gero eta desberdinagoa garela, munduko beste toki guztiekiko, ez? Zen ikusi besterik ez dago, ze jarrera izaten ari diren, bai ekialde hurbil horretan, baina bai Asian, adibidez Txinako kanpo ministroak gaur eta atzo egin dituen adierazpenekin, bai Amerika osoan, Ipar Amerika, noski Kanada eta Estatu Batuak izan ezik senolako adierazpenak egiten ari diren, behira Kolombian Israeleko enbaixada nola kanporatu duten, eta abar, zer esanik ez Afrikan bertan garatzen ari dena, eta Errealde Arabiarretan, ez? Orduan, nolabait Israelen aldeko posizio garbi hori, ez bentsate politikoa, eta lenguan Van der Leyenek ere oso modu brutal batean agertu zuena, gero eta urrunago dago, nolabait esateko, mundu mailan garatzen ari den horretatik, ez? Eta horrekiko. Orduan, hemen aplikatuko da nolaitek autoritarismoa, ez? Frantzian ikusten ari gara oso muturreko esaten ari dela, Alemanian ere, beste herrialde batzuetan ere, eta hemen, geratu da ipuruako kontu hori, baina egia da, Espainiar estatua dela beste gutxi batzuekin batera, Irlanda eta beste pare batekin batera, nolait Palestinaren aldekoena.
bai soziologikoki, atzo ikerketa bat argitaratu zen, Espainia dela nolabait Palestinaren jarrera aldekoena daukan gizartea, mendebaldeko gizarte guztien artean. Oso urrun, Estatu Batuak eta bestelako tokiekiko, eta gero egia da Espainiako gobernuak ere jarrera malguago bat erakutsi duela, noski dagoen bloke politiko-militarrean egon da, oso eskas geratzen dena, baina egia da desberdinago jokatu duela. Beraz, Ipuruakoa bagian beste toki batean pasa izan balitz, tamarez are okerrago esango litzatik ez. Ez da oin aipatu duzuela Espainiako gobernua, eta zuk ere ez Jone Belarraren adierazpen ezberdinak, egia da Espainia mailan ez dakite hainbeste gobernu osaketa horietan horiei begira ere nolako ikamikak sortu diren politikoki auzi honekin ez behintzat, bai agian horretarako alderdien arteko eztabaidak sustatzeko ere balio izan duela gatazka honek. Bai, eta imaginetan dut baietz, ez? Eta imaginetan dut PSOEko alderdikoek hori ikusita, ez? Jone Belarraren jarrera eta hitzak ikusita, behar bada, igual esguak burura eramaten dituzte, ez? Nik uste dute ez dutela espero. Eta behar bada, bai, beste herri batzukin edo herrialde batzukin konparauta, bai, Espainia euki dau jarrera moderatu bat, ez? Baina ezin dugu ahaztu bai erregea zer esan zagoen, ez? Erregea agertu zen, bai Israelen alde, ematen zauela, bere diskurtsoa bai denen modukoa izan dela, ez? Eta bai, Espainia azkenean oso herri, ez dakite anitza da, edo, badaz batzuk, betikoak, ez? Bai monarkia eta bai herri batzuen alde egongo da zenak, ez? Baina Espainiako gobernuaren arira, ez? Edo gobernu berri bat sortzearen arira, nire ustez hau esango dauela, ez? Azkenean Jone Belarrak eskatu dutza Espainiako gobernuari edo Pedro Sánchezi, ez? Palestina estatu bat moduan errekonozitzea eta hori nire ustez ez da etorriko. Behintzat, Pedro Sánchezetik ez dut ikusten, ez? Baina, ikusiko dute, ez? Zer egin, nire ustez behai, hemen klabea izango da zer gertatzen den Biden Israelera bidaiatuko duenean, edo bidaiatzen duenean. Uste dut dela asteazken honetan, helduko da, behintzat hori daukola, hori da proposamena. Eta bebai, Antony Blinkenen Sekretari de Estado delakoa ez, zer egingo dauen, ez? Azkenean, hasiera baten, babes osoa Israeli eman dutza, edo behintzat deklarazioak horrek hori begiratzen zuen, baina gero gauzak aldatu dira, ez? Israelek bere benetazko aurpegia erakutsi dagoenean, eta adibidez, Gazako iparraldeko herritarrei kanporatu duenean, ez? Eta orain, nire ustez, Estatu Batuak ikusi beharko dut zer egin, ez da bi herrialdeen arteko gatazka bat, edo gatazka berdintxu bat, ez, okupazio bat da, eta zibilak hor da, ez daukiez janaririk, ez argirik, ez urik, ez ezebez, hortaz, garrantzitsuena da, korredore humanitario bat esartzea, lehen bailen, eta pertsona horiek egoera salbu baten egotea. Eta ez dakit Espainiako gobernuak hori zelan ikusten dauen. Uste duzu Espainiako gobernua izango delalako posizioetan, ez dakit derresteko, edo zer ekarriko du ere ez, asteazkeneko argazki horrek mundu mailan. Bai, Espainiako gobernua dagoen blokean egia da Sánchezek publikoki bi estatuen idea defendatu duela, eta defendatzen zuela presidente izan horretik ere, ez da, baina, gero, errealismoa da errealismoa, eta hemen agintzen duenak, eta gauden blokean, agintzen du, kasu honetan Alderdi Demokratak eta bere administrazio osoak, bai denenak, eta beraz, egia da, Estatu Batuetatik kezkak daudela Israelek egingo duen operazioarekiko. Bi arrazoirengatik bata, militarki oso konplexua delako, oso zaila delako era horretako operazio bat egitea, ni ez aditua horretan, baina aditu eta analiza militarrek esaten dute,
Gaza bezalako hiri bat, prest dagoena bere burua defendatzeko, eta indar armatu bat prest dagoena bere burua defendatzeko, etxez etxe eta kalez kale, ez dela bat erresa izango hori okupatzea, ezta? Israelen helburua Hamas deusestea baldin bada, helburu hori ere oso zaila izango da, ze Hamas ez dago Gazan bakarrik, eta beraz hori da, ja, estatu batuek kezka sortzen dien gai bat, baina bigarrena lehen esan dugunari lotuta doa, alegia, zein dira horren deribatuak, zein dira horren ondorio politikoak, zer gertatuko da, beste potentzien erantzuna zein izango da, Israelek hori egiten duen momentuan. Beraz, hor badaude kezka eta zalantza handiak. Orduan ikusiko dugu, estatu batuen papera zein izango da, benetan momentuz esan dute eguraldia dela eta atzeratu dela operazioa, baina egia da, estatu batuen aletea publikoki kezkak badaudela operazio horren inguruan, zalantzak badaudela operazio horren inguruan, orduan ikusiko dugu estatu batuen papera izaten den, goazen gauzak beste modu batera edo lasaiago edo dena delakoa egitean, ikusten inevitablea dela operazio bat egotea, ikusiko dugu operazio hori noraino iristen den, ze arma erabiliko dituzten, zenba denborarako esate dute luzea izango dela, odoltsua izango dela, baina horrekin batera nik uste estatu batuen kezka, estatu batua dator frakaso sekuentzia oso batetik, ekialde hurbilean, Afganistan galdu zuten, Irak Iranen orbitan erori da, Siriako gerra ere ez zuten irabaztea lortu, gogoratu Hezbolak bai Israeli irabazi egin ziola gerra bat duela 15 urte, ordan ingurune horretan guztian estatu batuen politika oso zalantzan dago, Trumpek politika mota bat egin zuen, eta orain berak salatzen duen bezala, guztia pikutara bota du Bidenen administrazioak, hor beste faktore batzuk daude analisi horietan, ez da. Baina egia da, momentu honetan estatu batuek kosta egiten zaila gero eta gehiago, nolait beraien legea inposatzea munduko bazter horietan guztietan. Beraz, Israel aktore irrazional bat bihurtzen ari den, benetan, alegia egitera doan zerbait benetan bere buruak aldetuko duna, eta nik personalki uste dut Israelen estatuaren etorkizuna nahiko zalantzagarria dela, oso estatu txikia da, ez dauka rekursorik, etxai oso handiak ditu, eta estatu batuaken gainbehera datorren neurrian ere zaila izango du bere estatusa denbora luzean hor mantentzea, hori da petxatzen dudana. Jarraitu beharko dugun gai bat, beraz, albiste gehiagoren esperan eta mugimendu guzti hauek ez da zer ematen duten gurera bueltatuko gara hezkuntza legeari heltzeko ez izan ere, tira ez, jarraitu izan ditugun orain arteko ikamika guztiak, goiz honetan Euskal Herria Bilduk zer esango duen esperoan Ikoitz Arrese parlamentarioa egiten da adierazpenak ematera, ikusiko dugu bideoaren adierazpenekin eta helduko dugu gaiari. Gidatuko gaituen lehenengo printzipioa izango da hezkuntza akordioarekiko leialtasunarena. Eta bigarren printzipioa perspektibarena. Euskal Herria Bilduk aurretik dugun erronka honen aurrean perspektibaz jardungo dugu eta herri bokazioz jardungo dugu. Ostegun honetan, osoko zuzenketak eztabaidatuko diren honetan, Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko diegu osoko zuzenketa hoiei, azken finean, lege on bat izateko nahia eta eztabaidaren aukerari ateak itxi nahi diotelako. Euskal Herria Bilduren ahal egin zintzoa maigaineratu nahi dut, bi gauzetarako bat, 93ko Euskal Eskola Publikoaren legea ordezkatuko duen ahalik eta legerik hoberena izan dezagun, eta bi, hau guztia legegintzaldi honetan errealitate bilakatu dadin. Tira ez, iritsi zen PSE eta EOJaren aldetik haien proposamena hizkuntza ereduen bueltakoa, eta hor, dagoeneko ja nahiko korapiatua bazen hizkuntzaren legea, dirudi gehiago korapiatu egin dela, onats Euskal Herria Bilduren gaurko adierazpenak ez dakit nola erreparatzen diozuen. Bai, azkenean, espero zuten jada behintzat akordio batera altzera, eta falsen azteko deklarazioak ez bai Anduezatik eta bai EAJ-ko ekideen partez ez, zalantzan jarri dago ez, azkenean, Anduezak esan dago, esan zuen elkarrizketa baten,
hizkuntza azkenean ez dela garrantzitsuena hezkuntza legean, ez? Eta orain esaten dute hori, eta euren estrategia izan da beti ez, ereduekin ez bukatzea. Ikusiko da zelan lortzen duten, baina nire ustez EAJ azkenean PSeri arrazoia eman dio, kasu egin dio, eta imaginetan dut dala, urrengoko hauteskundeak edo hauteskundetan ez akordio batera heltzeko, nire ustez hori dala trukean emango diona. Orain EH Bilduren jarrera ulertzekoa da, esan dago ahalik eta legeriko berena izango dela, ez dakit zelan lortuko duten, ze oso zaila ikusten dut, ze azkenean bai bi aldetatik, bat hizkuntzaren aldea oso iluna ikusten dut lege honetan, eta bai publikotasunaren arira, ez dakit zelan lortuko duten, baina, esperoan ikusiko dugu, bai legealdi honetan bukatuko dela, bukalduko dutela, bai euren arteko bilerak eta adostasun batera helduko diela. Bai, ez, eta aipatzen zenuen hildotik, badaude, hainbat plataforma hezkuntzaren bueltakoak eta berresten dira, kontrakotasun horretan, beraz, gizarteak berak, badu erabakia hartuta zen den, eta anartean aipatzen zituen Arresek perspektiba eta herri bokazioa, ez dakit. Barkatu, arretu ez erresan, hori esarea printzipioz hitzeita ondo dago, eta hori, mila aldiz esan dako gauzak dira, eta beraz, nik urtze dut EH Bilduk oraindik ez duela bere estrategia agertu nahi oso garbi eta oso nabarmen, eta agian da, oraindik ere hor hizketan ari direlako, gauza batean arrazoi du, EAJ eta Alderdi Sozialistak egite dituzten diskurso publikoak deigarriak dira, beraiek egin duten akordio batean, beraiek adostu duten emendakin baten interpretazioan ez daude ados, orduan. Egia esan hori pixka bat bitxia eta arraroa bada, ez? Nik uste, batetik Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren inguruan badagoela akordio politiko bat, beraz, nolabait, karril hori Euskal Hezkuntza Zerbitzu publikoarena, nik uste nahiko bideratua eta diseinatua behintzat politikoki badagoela, ezta? Eta beste gai batzuetan daudela zalantzak, ez? Eta artean euskerazko ereduen gai honekin, eta aipatu izan dugun bezala, batean baino betan, lehenengo da arazo demokratiko bat, zaten ari garena, gaur egun A eta B ereduan 120 ikasle matrikulatzen direla, bakarrik, baina asko dira, azkenean milaka personataz hitz egiten ari gara, zeinak helduak izaten direnean, ez duten, ez diran berdintasunan egongo bere bizilagunekin. Eta aldi berean desberdintasuna sortuko zaie bestei beraiekiko. Zeren elebakartasuna berriz ere sustatuko da euskararen kaltetan. Orduan azkenean, hor sartzen gara zirkulo batean, non berriz ere desberdintasun horiek betikotu egiten diren. Ze kuriosoa den komisiones obreras isilik egotea, benetan. Egin dituzten kanpainak eta gero orain gai honekin ematen du isilik. Ni bentsat ez ditut ikusi zer esaten, barkatu, parentesi txiki hori. Ez da, ereduen, orain Alderdi Sozialista, pentsatzen du negoziazio zabal eta handiago batean, sartu du EAJ ataka honetan, nolabaiteko hor dago moduko bat botako zien, pentsatzen dut, horrek usi genituen retortillo eta besteak oso pozik, eta horrean esaten duzu, hemen garbi dago, helburu ideologiko politiko bat dagoela, eta EAJak atzera egin duela, eta ahuldade oso handi bat erakutsi duela gai honetan, zeren ni konbentzituta nago EAJkoak ez daudela ados eredua mantentzearekin. Baina EAJ, Alderdi Sozialistak behartu egin ditu horretara edo agian, guazen, baloia txutatzera gero da denbora emendakina atzera botatzeko bestako, nolabait ahuldade eta nora ez bat erakutsi duela. Gero tamalez, aipatu zu gizartea, tamalez ez dut ikusten gizartea, nik uste gizartea pixkan ekatuta ikusten duela hezkuntzaren debate honekin, ikusiko dugu nola erantzuten dute, nik gazteak bai ikusten dut hor zenbait gazte sektore mobilizatuta, eskerrak, gazte euskararen aldeko mugimendu horiek badaudela, eta nire horrek esperantza handia sortzen dit, baina ez dakit asko zaratago doan benetan, bai hizkuntzaren inguruan eta bai bestelako gaien inguruan,
hezkuntzaren hasieran. Iruditzen zait debate politikoa eta mediatikoa batzuetan hainbeste zikintzen dela, zeinak azkenean ez duen posibilitate ematen ere involukratzeko debate horretan, ezta? Jendeari ez zaio ematen, ez? Jendeak ikusten duzunean hori dena, ke hori guztia eta zarata eta azken orduko jugaditak eta bar, azken ez duzu. Bueno, hau da politikarien arteko beste movida bat, ez? Izan ere, Euskal Herria bildu zela esaten zuena, ez? Euskalduntze prozesuarekin ez norabide krisi bat badagoela, baina norabide krisi bada, ez? Edo bada politikarien arteko norgehiagoka eta tira, ez? Interesen afera aipatzen zen AJaren nola geratu den guzti honetan ere. Nire ustez gertatzen da interes ezberdinak dituzela, ez? Eta ez diela ados jartzen hizkuntzaren aferaren inguruan, ez? Eta hori ikusten dugu, ez? Adibidez, nor dago euskararen alde? Batzutan, EAJ, beste batzutan ez. Gero Bildu bai, baina Elkarrekin Podemos adibidez, zen nolako jarrerak izan ohi ditu, ez? Beste gunean ikusi nuen Twitterren, ez? Bilduko, barkatu, Elkarrekin Podemoseko agintari bat, Gipuzkoako diputazioan, ezan ez, gure hizkuntza bai da euskera, baina bai da gaztelera, ez? Eta defendatu behar dugu gaztelera, tani, baina benetan, ulertzen duzu debatia zeldan, ez? Edo bestela, nire ustez ez, estrategia ez da egokia, ez? Eta nik azetaria naiz, baina, herriko jenteak, edo herritar xumeak, ez? Hau ikusitakoan, zer pentsatu beharko dute, ez? Zelan euskara bermatu basaia da, eta nionek esan dago modua, jentiak antzauta ja dau, eta normala da, ez? Eta bai, oso zaila da justo hezkuntzaren legearen debatea jarraitzea, ze batzutan gauza batekin azaltzen diez, eta beste batzutan danan kasgora jartzen dute, eta ez dute justo diskurtso hori jarraitzen, ez? Eta azkenean, zer gertatuko da, lege berri bat ukiko dugula, baina ez dela, nire ustez ez da inor egongo posik, ez sindikatuak, ez euskara defendatzen duten asoziazioak eta ez da herritarrok ere ez. Hortaz, ze da hau, antzerki bat? Ez aipatzen zen justu ikasturte hasieran, ez nola legintzaldia amaitzeko badagoen, zein lege importante baziren hor hartzeko, nolako eragina edo ez, alderdek hartzen zituzten jarra nolako eragina izango zuten, kasu honetan ez legebiltzarrerako hauteskundeen bueltan, ez dakit, ez azken aldian geroz eta gehiago ere, ez, hitz egiten dela hauteskunde horietaz, nola, erreparatzen diozuen etorriko denari, ez, orain egia da EAJaren partetik esaterako ez, ordezkari ezberdinek bai main gainan jartzen ari direla, dauden protesta ezberdinak, izan halako gizarte arloko gaiekin lotuta, edota sozioekonomiarekin lotuta, nola badiren ez, arreta desbideratzeko, oposizioaren trikimailu bat, agintan direnak desgastatzeko. Noski. Horrela funtzionatzen du, ez? Nik uste dut, azken urteotan ematen den prozesu sozial-politikoaren beste etapa bat ikusiko dugula, eta gauza pixka despejatzen ari dira gaineraz. Iruditzen zait, badagoela ardatz hori jarraikortasunaren. Gero irakurtzen ditugu analisiak oraindik ere oso iraganeko terminoetan, ez? Abertzaleak eta espainolistak eta kiza. Nik uste, ez gaudela, ez gara klabe horietan debatitzen ari momentu, eta nik uste, hori ez ez esango gainditua dagoenik betiko ardatz, betiko klibaje horiek hor daude, baina erabakiak edo zera politikoak, auzi politikoak beste toki batzuetan dago, eta momentu honetan, eta hori jarraikortasunaren ardatz hori izan daitekeena, pixkat EAJak Alderdi Sozialistarekin, baina EAJak batez ere ordezkatzen duen eredu bat, politika egiteko eredu bat, nire ustez krisian dagoena, sozialki eta politikoki eta baita irudi aldetik ere, ezta? Eta gero dago, nolabait gizarte mailako aldaketa demanda bat. Ez? Pixkat difusoa izan daitekeena, baina badago ezin egon bat, badago deskontentu bat, eredu horrekiko, ez? Eta aldaketa horren ardatzean, kokatuta dagoen indarra EH Bildu da. Ez? EH Bildu gero eta hobeto kokatu, aldaketa horren klabeen baitan, orduan eta lehiakorrago izango da EAJaren aurrean. Hor dago pixka bat jokaldi, orduan EAJak saiatuko da EH Bildu
ardatz horretatik ateratzen saiatuko da, debatea beste toki batzuetara eramaten. Saiatuko da, jendeak EH Bildu ez dezan ikusi alternatiba frekuentable bat bezala horretan. Eta EH Bilduk saiatu beharko luke, hain zuzen ere, erakusten euskal gizarteari, izan abertzale, ez abertzale, esatea, bueno, gauzak egiteko beste modu bat badago eta guk egin dezakegu, ezta? Horrekin matera justu goiz honetan Iñigo Urkullu lehendakariak aipatzen zuen, ez jendea presioa egiten ari zaiola hauteskundeak aurreatzeko, baina berari ez diola eragiten. Da, ezetan dago jendeak ere bara jaten dela EAJ-ari mina emoteko. Ez dakit, azkenean nire ustez, azkenaldi honetan Urkulluk egin dituen diskurtsoak, ez, erakusten dau, zelan dauen, ez dakit, akorralau moduan, ez, bera dauz hartuta hor, eta bera esaten dago ez daukula beldurik, ez daukula ez, eta hauteskundeak jarriko ditula, nire ustez bera izango da hautagaia, ez, asko aldatu beharko dira gauzak ez, beste hautagai bat ontxe sartzeko, ez, baina ikusiko da, ez, azkenean bai pandemiaren kudeak eta bai osakidetzan dagoen krisia, gero hezkuntza legea hor kolokan, badaz gauza asko, ez, langatazka pila bat, ez, eta orain ikusiko ditugu bai grebak eta bai manifestazioak, ez. Horri dana eta bai gizartearen, ez dakite sinegona, ez, agertu dau edo esan dau, ze EAJ-aren legealdia ja bukatutzat eman behar dela. Eta bera kudea edo pertsonak, kudeatzen duen alderdi moduan, hori ja kanporatu beharko da, orain ikusiko dugu zein da alternatiba edo alternatibarik baldin badago. Ezintzagun neurria hartu diogu hauteskundeen aro guzti hauei, beraz helduko diogu berriz ere gaiari, esaten diaten ez zuen utzi behar du gaurko solasaldia, Jon Maialen eskerrik asko gaur gurekin izatearren, hurrengora arte, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, ongi etorri, gaur berriro hemen gaude, hemen saioan. Gaurkoan saioari edo amatasun ez normatiboen edo izenburua jarri diogu. Gero ikusiko dugu asmatu dugun edo ez. Amatasunean ere, hori bikote homosexualak ari gara konkistatzen, ez? Eremu berrietan sartzen eta horretan ikusgarritasun berri bat ematen du bai. Ez duzu zertan sozializatu beharrik, ez? Ez heterosexuala, homosexuala izan edo dena alakoa. Bueno. Baina guraso zarenan pixka gehiago... Bueno, ni ez nago gaita